Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Eta gaur kalean hotz egiten duen arren, txusta, 7 urte bete ditugu Marruma Kulturaletan. Hau 2017an hasi genuen, eta bira, hemen jarraitzen dugu. Lasai gabiltz, bilabetero behin egiten dugu horrelako akustikoak behar dugulako erai gure lasaitasuna, gure familietan eta bar, baina jarraitzen dugu, beraz zorionekoak. Gaur, bukatu aurretik, podcast hau bukatu aurretik gauza bat adierazi nahi nuke, gure Harrera Sareako lagunak eskatu digute mesedez oihartzun egiteko edo saretzeko beraiek mantak eta behar dituztela. Gure hirian 400 bizilagun baina gehiago ditugu kale egoeran eta hotz dute kalean. Zere albergeak eta bar, zero azpitik gesten ez bali bada, udaletxak ez ditu irekitzen. Beraz, mesedez, zuen laguntza behar dugu, jarri kontaktuan Harrera Sareakin, eta erabiltzen ez dituzuen mantak, batez ere mantak, dirua eta eskaintzea ere bai ondo dago, baina mantak beharrezkoak dira gaur egun. Eskerrik asko. Besterik gabe, eta gaur animoak altxatzeko eta bar, gurekin, eta mesedez txaloiek, Travel Woman! Eskerrik asko. Digo ya, dices güey, siempre quieres tener el poder. Y si yo brillo más, me vuelves a soplar para ser el rey. Digo rock, dices zen, siempre quieres sentir el poder. Quitarme libertad, hacerme dudar, pensar que no estoy bien. Listen, baby, understand. Cero miedo, vuelo a 100. Lo que digan, ¿qué más da? Nunca más voy a callar para que tú te sientas bien. Trouble Woman, una rebelde pasada de moda. Dicen que lucho y bailo siempre sola, ja, ja. Que no me gusta obedecer, que no caigo bien, que hago demasiado ruido para ser mujer. Digo ya, tú después quieres que explote y no vas a poder. Idiota bipolar, que yo soy de verdad y tú has perdido el tren. Listen, baby, understand. Cero miedo, vuelo a 100. Lo que digan, ¿qué más da? Nunca más voy a callar para que tú te sientas bien. Trouble Woman, una rebelde pasada de moda. Dicen que lucho y bailo siempre sola, ja, ja. Que no me gusta obedecer, que no caigo bien, que hago demasiado ruido para ser mujer.
joven cuando soy señora, que veo el mundo del revés, que no caigo bien, que hago demasiado ruido para ser mujer. Trouble woman, trouble woman, a trouble woman, oh trouble woman, oh trouble woman. Eskerrik asko, mila esker. Bueno, kaixo eta ongi etorri. Ez dakit Trouble Woman, ez dakit Nagore. Bilak, pixka. Bilak, gaur, hemen normalen izaten dugun dikotomia hori da musikari bat jartzen den eszenatokian baki musikari izaten, baina gero batean dauzkagu horrelako elkarrizketak eta horrela, eta txip hori mozten da, eta gaur ez dakit elkarrizketatuko dan Trouble Woman edo Nagore edo... Galderen arabera, agian, galderen arabera. Trouble Woman abestiarekin hasitzea, Trouble Woman da taldearen izena edo zure artista izena. Ze eman zion zer izen? Abestiak eman zion taldeari izena, taldeak eman zion edo sortu nahi zuen taldearen inguruko abesti bat? Bueno, berez, nik uste dut taldeari edo proiektuari izena nire bizitzak ematen diola, ez? Zen, bueno, ni beti oso irekia izan naiz, eta, bueno, mugak jarri berri izan dizkiodanean jendeari nire bizitzan, mugak jarri dizkiot. Eta batzutan jendeak hori ez du ondo hartzen. Orduan beti esan didate pertsona konfliktiboa naizela, eta nin batzuetan sinestu egin dut baita ere. Eta gero konturatu naiz ez dela horrela, ez? Azken finean, zuk mugak jartzen dituzunean, gatazka sortzen da, baina eske zuk usten baiozu jendeari zapaltzen eta zuri egiten nahi dutena, eta beste alde batera begiratzen badezu, orduan bai ez dela konfliktorik sortzen, ez? Orduan niri gustatzen zait beti, zerbait gertatzen denean hitz egitea, eta zerbait ikusten dudanean ez dela justoa, edo ez dagoela ondo, borrokatzea, agian gehiegi. Gara poste naiz. Bai, orduan abestia sortu zen, esaten zen idana barkatu, abestia sortu zen, eta gero aukera izan nuenean, ja proiektua sortu nuen. Orda, lehenengo abestia sortu zen. Bai. Eta abestia sortu zen zuretzako, proiektu, honen inguruan abestu nahi dut, edo ja aspirazio batekin, nik uste abesti bat sortzen denean, ez dezula helburu bat buruan, ez? Bueno, igual beste abeslari edo artista batzuek bai, baina niretzako abesti bat sortzea da terapia, ez? Barruan dakazun hori, eta gertatu zaizkizun gauzak, barruan gelditu beharrean, kanpora atera, ez? Eta gero ja behin sortzezunen esatezu, ostras, igual, grabatu ditzaket, ez? Nire abestiak edo indezaket zerbait honekin, eta orduan ja hasi nintzen pixkat forma ematen, eta iruditzen zitzaidala oso garrantzitsua, besti feminista hau, beste batzuekin igual diska bat sortzea, guztiekin batera, eta hots bat ematea gertatzen ari diren hainbat gauzen inguruan, salaketa batzuk egiteko, edo behintzat baitaren nire bizipenak kanporatzeko bizka bat. Bizkat duda nuen zure alter egoa zen Trouble Woman nola, baina barkatu zati, izango de Trouble Woman, Bai, jende esok esate du Trouble Woman gaina. Ematen du bidaiaria. Nik uste dut ere arazoa nirea dela zen, askotan gaina CD-ak eta diskak maleta polit gorri batekin eramate ditut, eta orduan badiru travel ez, bidaiatzeko emakumea dela, baina berez da arazo emakumea edo mujer problematika. Gure nire akatsa da. Travel. Gaizki. Oso gaizki eramaten. Ez kezkatu. Trouble Woman, hau ez nekien, zu identifikatzen zinen etiketa horrekin, edo zan zu sortutako pertsonaia bat, edo, baina pixkatik uste dut, zure bizipenatatik balin badator, ja identifikatua sentitzen zen. Bai, hori da. Eta, batez ere, ez, konturatzea, refleksio bat, edo,
egitea barrutik eta konturatzea ez dala zerbait txarra, zen ni beti esaten zidatenean muturtu iten nintzen. Mujer problematika, konfliktiba, ez dakiz ez. Pues ez dakit, ni gaur egun arro sentitzen naiz. Eta ikusten dudanean zerbait, etzaidana ondo iruditzen, nik borrokatu egiten dut. Eta ikusten dudanean jendea dagoela, hau etzait ondo iruditzen, baina ez dula ezer egiten, ez dut ulertzen, ez? Azken finean, bakoitzak borrokatu behar du, ikusten badu zerbait ez dagoela ondo. Bere bizitzan, gizartean edo ondokoaren bizitzan, ez? Eta ezin gara sofan gelditu, no me gusta, ematen ez zerbait egin behar da. Sinestan dezun horregatik borrokatu egin behar da, pixka bat. Bat ados nago. Bai. Gero, karo, Trouble da irain bat, eta orain erabiltzen duzu zure pertsonaia bezala. Orduan, nola izan zen prozesu hori irain bat zure bihurtzeko, zure pertsonaia edo zure estenatokiko irudi hori sortzeko, nola izan zen, zati, normalean ez dugu erabiltzen, irainak edo ez ditugu gure etiketa edo bihurtzen, ez? Gainera orain arrotasunez erabiltzen dezula esan dezu, orduan hor transizio bat egon bardu edo... Bai, nik uste dut hori baita ere etorri zaidala barne lanketa batekin, ez? Azkenean terapia egiten dezunean eta ezagutzen dezunean pixka bat zure burua, ez? Eta entzuten zarenean esaten dezu, ostras, igual trouble woman bat izatea edo pertsona konfliktibo bat izatea ez da zerbait txarra. Ez? Ez da, betidanik igual esan didatenean ni muturtu egin naiz, baina konturatzen zara dela zerbait ona. Zen azkenean gatazkak sortzen dira ez zaudelako geldirik. Ez dutulako beste alde batera begiratzen. Ez niri hau ez zait ondo iruditzen, eta pertsona hon gaizki tratatzen ari zarete. Eta nik ez dizut utziko pertsona hori gaizki tratatzen. Eta denak, nola sartzen zea hortan, zuri salpikatu ingo dizula. Igual salpikatu egin dit, baina ezin dut. Eta ez den nahi. Hori baztertu. Orduan, esate dizut, barne lanketa hori eta gero, eta terapia asko egin ondoren, azkenean zure burua ezagutzen duzu, eta esatezu, ni baitut gauza asko txarrak, baina hori ez da bat. Perfecto, ere bai. Ala ere abesti hontan, esate dituzun gauza, dia pixkat, seguruenik, ez dakit, esan dizkizuten esaldiak, edo horrela, rebelde pasada de moda, edo demasiado ruido para ser mujer, horrelako zerbait, ez? Demasiado ruido para ser mujer. Etxerako lanak ondo egin dituzu. Bai, baina, daude horrelako esaldi pila bat, eta ikusten da, ez dakit, baina imaginatu dezaket, aintzinean min egin zezaketen esaldi horiek orain bidaltzen dituzula edo publikoari botatzen dizkiozula behin esan zizkizuten edo uler daitekela norbaiti esan dizkioten esaldi horiek, ez? Bai, eta gainera nik uste ondo dagoela berbalizatzea eta kanpora ateratzea, zen niri gertatu zaidan bezala, seguraski ere jende askori gertatuko zitzaion, ez? Lanera jutea, ni irakaslea naiz, eta musikariaz gain, irakaslea naiz, eta lanera joatea, eta igual ez dakit, 40 urten dituzu, ez da, bai, igual, zure janzkera igual, gazte egia da, dakazun adinarako, eta esatezu, ostras. Ez bakarrik gizonezkoak, emakume matxista asko ere badaude, ez? Eta jendia sartzen da zure bizitzan juzgatzea, lasaitasun batekin, edo niri askotan esan diate, ostras, zu bi ume txiki dazkazu, orain jazdia txikiak, baina nituenean txikiagoak, bi ume txiki dazkazu, eta nola jutentzea kontzertu bat ematea ez daki nora, eta, karo, gero bueltatzen zea etxera berandu, barkatu, aita bat ere badaukate. Normalean ez da juzgatzen gizonezkoa. Inorrek ez dio esaten gizonezkoari, ostras, nola ibilizea de gira, zure taldearekin, edo juntzeala, de viaje de negocios ez daki nora, eta bi ume txiki dazkazu hori, soziedadean, gizartean, normalean ez da egiten, ez da ohikoena. Baina emakumeekin bai, orduan, nik uste dut horri ere argia jarri bertzaiola eta hitz egin behar dela horri buruz, pixkat aldatzeko, zen nahi gabe, batzutan nahi gabe, gauza horiek askatu egiten ditugu, eta mina asko ematen dute. Bai, gainean hemen izan ditugu ama diren musikari batzuk, eta ohikoan dena da, musikariak baziren ama izan aurretik, behin ama direla, gor stand-by bat, lau bost urtekoa beharrez beharrez.
behartuta sentitzen zirenak gelditzera, batezik, kokeineko abeslaria, bai, aurdun zeola azkeneko kontzertuan, eta hortik 2 hilabetetara esatezuna, ni 2 hilabetetan ja neon kontzertuk ematen. Horrelako obarioak gutxi dauzkagu, baina, bueno, egia da, ama esaten zuten problematika hori zela, behartuta sentitzen nintzen gelditzea, amatasunak ekartzen ditulako gauza pila bat, ez bakarrik aita dago. Behartuta sentitzen maztea nekatuta zaudelako, edo zuk zure denbora bat eskaini nahi diozulako zure bizitzako etapa horri nik oso ondo iruditzen zait. Nik uste horra akatsa dagoela ja gizarteak presionatzen zaitunean horregoteko. Zen agian horrego nahi dazu, baina beste gauza batzuk ere egin nahi dituzu, ez? Orduan juzgatua sentitzea bezala, ez? Ala 6 hilabeteko ume badakazu, eta zeitezu Alamedako taberna batean kontzertu bat ematen gaueko 12. Erakusten, hori ere bai egin daiteke. Alternatiba bat erakusten, ez? Bueno, demasiado ruido para ser mujer, hemen zarata egitea gatoz, así que bigarren abestira pasako gara. Vale, oso ondo. Bakarrik. Bai. Vale. Bueno, ikusi ez zuenez, nit pixka bat hizkuntza desberdinetan konposatu egiten dut, naiz pertsona bat arauri gabekoa. Sartuko gara hortan, lasai. Bai. Hemen utzi da zejila. Bion artean eraiki genuen bizitza, berreraiki nahian, erortzen dira nire azken indarrak, maitasunaren sarean. Bakarrik borroka galdutzat emana, isilik malkoak ni baino indartsuagoak dira makurturik. Oiuka non zara laztana, zurekin gaur ezin jarraitu aurrera. Life we both built with so many hopes, today is gone with the wind. My lovely angel, where are you now? I can see you are not here. I'm alone, so the fight is supposed to be lost. I keep quiet while my eyes burst into tears. Whoa, and from so down, I'll scream, will you come back to me? Without you, I won't play this game like this. Bakarrik borroka galdutzat emana, isilik malkoak ni baino indartsuagoak dira makurturik. Oiuka non zara laztana, zurekin gaur ezin jarraitu aurrera. I'm alone, so the fire is supposed to be gone. I keep quiet
quiet while my eyes rock and roll from sundown. Ah, let's scream, will you come back to me? Without you, I won't play this game like this. Mila esker. Bueno, astapenetara joan behar dugu orain, eta jakin nahi nuke, nola izan ziren zure lehenengo pausoak musikan, goratzen den duzun zure nagore txikiak, ilusiorik zuen musikagatik edo? Bale, ni familiarekin betidanik joan naiz Alicante aldera, oporretara, eta, han musika zuzenean asko ematen zan hoteletan, eta kalean, eta tablatu flamenko bat ikusi nuenean liluratuta gelditu nintzen. Eta, beste aurrak, gurekin juntziran beste aurrak, familikoak denak lo gelditzen ziren gurasoen besoetan, eta ni dena bukatu arte, berrintzun 3 urte, 4 urte, 5 urte, ni nengon hor folklorea eta estenatokia iruditzen zitzaidan oso magikoa. Eta gustatzen zitzaidan pila bat, gitarra nola jotzen zuten, maite mendu nintzen, folklorearekin. Gustatzen ditu nire bai, dantza eta hori? Dana, espektakuloa. Baina batez ere, ahotsa, gitarra, ez dakit. Eta horrek, esango nuke markatu egin zidala, ez? Eta hor nengon demora guztin gitarra bat eskatzen, olentzeri, eta azkenean amonaren etxean ekarri zidaten gitarra, eta ez dakit 7-8 urte izango nituen, eta, klaro, ez zegoen YouTube, telebistan, tarteka, ateratzen ziren gitar joleak eta oso azkar mugitzen zen kamera, eta nik ez nekin gitarra bat nola jotzen zen. Orduan, sokak tentxatu eta destentxatu egiten ditun, ez nekien hemen akordeak jo bertzirenik, eta azkenean hainbeste soka tentxatu, estanda egiten zuen soka, eta nire gitarra bukatu zuen 3 sokekin. Eta gero, klaro, nik asmatu egiten dituen akordeak 3 soka horiekin bestiak konposatzeko, zen ja bakarrik 3 soka neuzkan, ez? Eta gero ja pixkat aurrerago, eta 15-16 urterekin lagunekin ondartzan, batek gitarra jotzen zuen pixka bat, eta 3 akorde erakutsi zizkidan, eta zoriontsu egin nindun, evidentemente, sokak aldatu nizkion gitarrari, ja 6 sokan nituen. Eta horra nintzen, pixka bat gitarra jotzen. Zen abestearen hori, alderdi hori, izan zen komplikatu zen eskolan, abesten genuen musikan, musikako ikasgaian, eta karo, mutilak dute, bale, eta neskaik, eta nik ez nintzen, nien nintzen gai hori egiteko, neskei ematen zieten ahotsa egiteko nintzen gai, zen nire ahotsa, nik esaten hon, ke horror nidak eta ahotsa de kamionero, eta nik ez zindet neskek abesten dutena abestu, ordu nik playbacka egiten hon, baina nun abesten, orduan kriston komplejua neukan, eta bakarrik abesten nun etxean nengoenean bakarrik. Orduan batean igual bizilagunek esaten zioten nire amari, ez dakizu, badago bizilagun bat, abesten duna, baina ikaragarritan nire ama, abai? Benetan, nik ez dut entzuten, karo, nire amak etzun entzuten, zen etxean zegoenean nik enun abesten, zen enun nahi berak entzutea, ez? Orduan azkenean jaba esan nion, igual ni nahi zaberra bestuko ezit pixkat, hola, ze onda beste ez duntani? Benetan, eta orduan, konfiantza pixka bere ganatzen joan nintzenean, igual lagunen artean, egiten nun saiakera hori, ez, eta animatu egiten nintzen, eta kantatzen nun, eta denak, hala, ze agotxatene, benetan, enun sinisten, zen niri gustatzen zitzaidan, ez, baina ez nekien ondo egiten nuenik, orduan izan zen prozesu bat luzea. Hala ere, konplejuak aipatu dituzu, eta ez dakit zenbatetan konplejuak ekartzen gaituzten ona. Zeren nire bai banuen konpleju bat oso lotxatian nintzela, eta lotxei aurre egiteagatik orain dago hemen. Baina, ezagutzen dut, jende desente, dago rapero bat oso ezaguna, txoin, motel irakurtzeagatik irakasleak behartzen zuela egunero irakurtzea pizarran, jende klase guztian aurrean, eta horrela behartu zula bere burua ondo azkar irakurtzea, eta orain egin du, orain, urte desente rekorra azkara bestearena, eta bar, eta baina, bapaten hasi naiz, bueltak ematen nora ekartzen gaituzten gure konplexuei
aurre egiten diogunean, claro. Nik uste dut, zure bizitzaren etaparen arabera eta zure pertsonalitatearen arabera lortu dezakezula edo ez. Esan nahi dut, kontu handi zibili behar gara, irakasleok, ez? Eta, irakasleok eta pertsonok, zer egiten dugun eta nola jartzen dugun argia besteen konplejuetan, zen batzuk igual gai dira aurre egiteko, eta kriston ibilbidearekin gauza oso garrantzitsua lortzeko, baina beste batzuk ez dira. Orduan, hortan kontu zibili behar gara. Baina egia da, pertsonalitate hori dakagunok, ni adibidez, retoei adikzio ikaragarria diet. Orduan, gogoratzen naiz, ez dakit norbaitek, agian, ez dakit, esantzean, ez dakit eskezu 2 metro korrika egituzu, eta ja ezin dezu, arnaz estuka zaude, eta ezin dezu korrika egin. Eta zu gaina, zure gorputzarekin, eta zu ez dezula kirolarik egiten, zu etzinateke gai izango, korrika egiteko. Que no... nire esaten didazu hori, jala hemos liao, hasi nintzen entrenatzen, eta lortu nuen 12 kilometro korritzea. Esaten den bezala, agarran el kubata. Hori da, eta, musikarloan nik ere, hainbat musikariekin, normalean gizonezkoekin traba hundiak izan ditut, eta, batek esan zian, eskezu ni gabetzuk, ahotsa, ez, neskak, ahotsa, jiji jaja, ez dakize, baina zu ni gabe, usten badezu taldea, ez inora jungo. Bale, hori ez gara sartu fazeta hortan, gero hasi zinen talde ezberdinetan. Hori da, bai. Lehenengoa izan zen punk rock talde bat. Bai, hori da. Eta... Bai, unibertsitatean nengoela, bale. Batzutan igual gitarra eramaten nun, eta jotzen genuen ondartzan, eta hola pira egiten genunean. Eta neska bat errenderikoa gaina, esan zian, nire lagun bat, aida, abeslaria bilatzen. Jungo zinateke froga bat egitea, eta, bale. Eta nik esaten dudan, jo nintzen ara, eta Sevillanak izango balira, Sevillanak, rege, kasu hontan zan punk rock, nahiko gogorra gainea, eta psikodeliko pixka bat ere, bai. Eta, gustatzen zaigu, venga, animatzen zea, eta, bale, eta nik ere kantak sortzen ditut, ez? Nik esan nien, eta, da igual, jotzen nien kanta bat, eta esaten ziaten, karo, eskezu jotzezu, eta ematen du la Kelly Family, ez? Esaten ziaten, ikuten nintzen hor, Amonako paritutako gitarra espainolarekin, begira, remaining what... eske hori, itxoin, jarriko jogu, el solo psikodeliko 7 minutukoa, bateriaren ez dakiz, eta azkenean, nire kantazen, eta lehenengo kontzertu eman genuna Atabalen, Atabal tabernan, Amaran, bukatu genuen kontzertua, urduri, nik gitarra jotzen nun bakarrik abesti batean, baina ez nuen gitarra lurrean utzi izanko, babesteko bezala. Eta bukatu genuen kontzertua eta jendea galdetu zigun. Barkatu, 6 hizkuntzetan kantatze zu eta izan zen. Ke horror, ez? Bueno, baina, Atabal ezagutu duguno... Baina, ez da Atabal bakarrik, ez? Eske azkenean, gitarrak nahi du, gitarra oso ondo entzutea. Bateria ondo entzutea. Eta azkenean, ahotsa ez bada entzuten talde batean, hori, abeslari batek esaten badu, eske, abeslariak nahi du. Ez. Osea, zugutentzea talde bat entzutea, eta ahotsa eta letra ez badezu entzuten, ez badezu distingitzen, pixkat entzun berda. Bai, eta teknikari lanak. Baina, eta ze hizkuntzatan egiten zenuten? Ingelesez. Ingelesa ona, zatik gaur egun, usteet ingelesa irakasten dezula, eta bar. Bai. Baina, orduan ero defendatzen zinen ondo ingelesa. Bai, beti gustatu zait pila bat. Bueno, nire talde predilektoa, nire gehien gustatzen zaidan taldea Guns N' Roses da. Jarraitu ditut, kontzertu pila batea jo naiz. Eta, karo, lehen, etzen itun ez da letrak ikusteko, ez, kantatzen zuen talde batek. Eta letrak izan da ere, ez zintzen bilatu, zer esan nahi du gota ez dakizte. Karo, etzegon internetik, ez zintzen bilatu. Orduan, egoten ginen hor transkribatzen, eta gero igual norbait etortzen zenean ingelesez oso ondo zekitenak, galdetu egiten ginen, aizu hau zesan nahi du, eta honek zesan nahi du ez dakizte, Eta orduan, ni engantzatu nintzen ingelesarekin pila bat, zen azkenean, konturatzen bazara, hizkuntza desberdina dakate bere, ez dakit nola esan, bere tonoa edo bere flema esango nukene. Bai, hori da, baina kantatzerakoan, niri adibidez, ni hasi nintzen ingelesez kantatzen. Eta pasatu nintzenean erdarara,
izan zen, ez dakit, iruditzen zitzaidan abesten nuela folklorika bat bezala. Bai, lo, karo, ingeleseko hau ez nasala eta ez dakit nola esan. Orain abestu dunan, adibidez ez. The life we both built with so many hopes. Karo, esaten mali maizu. Bion artean eraiki genuen bizitza. Nahi gabe, lirikoagoa bezala entzuten da. Orduan hori gero, denborarekin landu egin dut, eta lortu dut, soinu hori izatea, hizkuntza desberdinetan ere ez galtzea, toke rockeroago hori, ez? Baina hasieran ez zitzaidan ateratzen. Eta entzuten ditu nire grabazioak, eta ez zitzaidan bat ere gustatzen. Erderaz kantatzen honean. Horrela ikasten da. Orain 3 hizkuntzatan abesten duzu, nola aukeratzen duzu bata edo bestia? Ez du aukeratzen, ni abesti bat sortzen dudanean, abestiak deitzen nau niri, eta deitzen didan hizkuntzan erantzuten dio. Esaldi batetatik edo fonetika batetatik edo... Askotan, igual melodia konposatzen duzu, eta esatezu, letra bat jarri behar diot. Igual burua etortzen malin bazaizu zerbait euskeraz, euskeraz. Erderaz, ingelesez, eta beste batzutan ez, beste batzutan igual etortzen zaizu ja letrarekin batera. Kuriosoa. Hala ere abesti batzutan aldatzen duzu, hizkuntza abestian bertan, eta... Vale, aurrengo abestira pasako geha? Rock and roll girl. Abertzer moz. Ikusi zu, girl. Bueno, nola eskatzen duzu, Venga, orain, hemendik aurrera gelditzen dan elkarrizketa, ingeles ezingo da, txantxa. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. I wanna rock and roll girl. Yo no quiero un chico serio, yo no quiero un chico fake. Quiero un poco de misterio, mucho rojo y poco beige. Yo no quiero un chico prota, camisa blanca, risa floja. Quiero chicas vitamina, locas, libres de tanta hipocresía. I'm rock and roll girl, 'cause I need some rock and roll in my life again. Una chica rock and roll, más de noche que de sol, que quiera perder el control. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. I wanna rock and roll girl. Quiero una chica despeinada, un paso adelante, miedo a nada. Una loca de la vida que derroche adrenalina, que se quiera sin recelo, que se tire por el suelo, que no mire el reloj cuando suena un rock and roll. I want a rock and roll girl, 'cause I need some rock and roll in my life again. I want una chica rock and roll, más de noche que de sol, que quiera perder el control. I want a rock and roll girl. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. Rock and roll, rock and roll, rock and roll girl. I want a rock and roll girl. Kuriosa egiten zaize, abesti hau transportatzen hau, ez dakitzegatik, pixkat gris pelikulara. Ez dakitzegatik. Baina bai, ez dakit igual neska, Pink, ¿no hacían? Flamingos, edo, Pink Flamingo beste pelikula da. Ez da, bale. Baina, bueno, bai. Baina ez dakit neska edo
una chica igual abestia bai, baina bai, ez dakitzatik. Tira, utzi dugu etapa bat pixkat alboratua, sartu galako punk rock talde horretan, baina azken urteotan egon zea orkestra ezberdinetan, eta bar, nola eman zen duen pausua, esatea ontaz bizi nahi nuke, edo pausu serio bat eman nahi dut musikan barruan. Hombre, nik uste ja lehenengo kontzertuan, ikustezunean zer den eszenatoki bat, eta ze energia eta adrenalina emate izun zuzeneko musikak, horrek engantzatu egiten zaio. Bai, oso heavy, bai. Eta bai, esan nun, bueno, gero egia da, etorri zitzaizkidala aukera desberdinak, adibidez, talde hori punk rock taldea utzi nuenean, hasi nintzen beste talde batekin, egiten genuela pop rock lasaiago bat, eta hor ezagutu nun, grabatu genuen Amadeus estudioan grabatu genuen maketa, diska, eta ezagutu nun Jose R. Etxeberria, zela Amadeus estudioko teknikaria, Paco Floresekin batera, eta bakoitzazekan orkesta bat. Jose R. Etxeberria zela Hotel Maria Cristinako piano jolea, Kafe Irlandez. Bai, bera, izan dituzte talde pila bat, hori izan bere orkesta, baina, berdin du. Berak orkesta hori zekan, eta Paco Floreset zekan Tsunami. Eta ikusi nindutenean kantatzen, bile kaptatu nahi ninduten beraien orkestarako, eta karo nik, esaten dut zertarako erabakiko dut bat edo bestea, biak izan nahi baditut, ez? Eta beraie ez zitzaien inporta, eta zen nintzen beraiekin abesten. Eta izan zen beste esperientzi bat, jendeak esaten zian, baina zuk zure kantak itxuzula, eta hola, igoko zea estenatoki batea abestea Coyote Dax, edo Saturday Night, eta esatezu. Eta zergatik ez? Osa, niretzako dena da adrenalina eta dena da jolasa, ez? Orkesta batean, orkesta de berbenas, orkesta batean kantatzezula eta, pues me encanta, venga, pues, a ber, ze nola jantziko naiz, orkesta batean izan bardu pixkat rollo puntu urtera bat izan bardu baita ere, ez? Lentejuelak ez dakizte, zure pertsonaia egin. Eski hori da, gero, bai, claro, dantzatu, gozatu, estopa, pues estopa, osea, zergatik ez? Osea, nik eta eskontza balin baia, ya, lo más. Claro, a ber, lan guztietan bezala, badaude egun onak eta egun txarrak. Batzuetan, pues, kudeatu beharrituzu situazio batzuk ez direnak errazak, zen azkenean jendea, bai ezkontzetan, jaietan, tabernetan, asko edaten du, eta ez da erraza izaten. Baina orokorrean oso esperientzia positiboak dauzkagu, hori ere esan behar dut. Orduan, galdetu behar dizut, zer ematen dizu eszenatokiak? Ez dakit. Adrenalina, hori, of course, baina biziposa, baina biziposa oso handia. Niegotan aiztenean pare bat aste kontzerturik eman gabe, nago insoportable. Benetan, osea, eske ez, senarra hasten zaita bilatzen kontzertua ez. Baina bai, eske behar du, kontratatu zazuen nire emaztea, porque, no me la quito de encima, horroros. Atzetik handi joa, te doy 200. Taberak ordaintzen. Ez, zorionez, ez zaigu lanik falta, baina bai, da, esperientzia superpolita, porque azkenean, bidaiatzen dezu pila bat, baina ez dezu bakarrik bidaiatzen leku batetik bestera, ez? Bidaiatzen duzu pertsona batetik bestera. Eta pertsona berriak ezagutzen dituzu, Carmen bezala, ez? Edo, hemen dagoen beste jendea bezala. Pertsona berriak ezagutzen dituzu, eta hori da superpolita. Zen mundua ireki egiten zaizu. Bidaiatzen dugunean denek esaten dugu, esketorri naiz, eta mundua ireki zait. Bapatean, dakat beste perspektiba bat munduarena, ez? Nola aldatu nauen bidai honek. Egia da, nik ez duela asko bidaiatzen, zen lan pila bat egiten dut, baina gustatzen zait pila bat pertsonaz pertsona bidaiatzea. Zen ezagutzen ditudan pertsonak egiten didate nire pertsona aldatzea hobera. Esan dezu justu, oain dela gutxi familiakin izan nuen diskusio bat. Benetan? Bai, zati beraiek esatute, zati murua handitzen zaizu, mentalidadea handitzen zaizu gehiago bidaiatzen dezunean, eta ni esaten ditu, ni emazteak bidaiatu eman, ni joa berarekin. Ni ez naiz bidaiatzen zalea. Hala ere, edo kontran,
ni ju naiz, beraiek, baina askoz kontzertu gehiagotara, neri hori ematea bizitza gogoa edo horrek esatea, ostras, que guapo. Eta gero beraie doaz, ikustea Coliseo Romano, eta oso ondo laugarri eta oso ondo jarriak, baina... Nik uste bidaiatzen ez duenan bai, izan behar dela jendearekin harreman bat, eta bertako jendearekin harreman bat egin da, ez? Osea, ez dut esaten beste bidaiatzeko moduak ez direla onak, Osea, ez azkenean bakoitza berea du. Baina benetan bidai batek aldatzen zaitunean, da jendearekin harremana dakazunean. Bertako jendearekin harremana dakazunean. Eta hori, Donostian bizi gara, ez? Badakigu hemen ere jende berria dagoela, behin, eta turismo pila bat dagoela, baina, ez dezula zertan ezagutu behar Japonetik etorri dan pertsona bat, eske zure bizilaguna batzuten ere ez dezu ezagutzen. Eta esfortzu txiki hori egin ezkero, batzuetan sorpresa oso onak hartzen dituzu. Eta oso polita da, harremanak, eta niri asko gustatzen zen. Ere bat ados. Oso ondero, nos vamos a sacar guai. Hori, para el podcast. Ala ere, haukegu esan ez dugun beste talde bat, dela zure bersio taldea, pixka gehien, kontzertu gehien eman dituzuna, aurkeztu. Noiz hasi zen? Bale, hasi zen, konfinamendu baino pixka bat lehenago, bai? Ni nengoen, hori orkesta desberdintzako lanian, eventoak antolatzen zituzten beste pertsona batzuentzako lanian, eta batzutan igual joaten nintzen ekitaldi batera, eta esaten zizuten, orain kanta hau, eta zu, ¿qué me estás contando? Jendia dagoela superanimatuta, nola joko denik orain, na-na-na-da-da-da. Osa, jende guztia begiratuko dit, como... Que corta rollos, Jakin bar da, hilatzen abesti bat bestearekin. Nik esaten eske enpresa nirea izango balitz, ez taldea nirea izango balitz, nik ingo nuke horrela. Eta ingo nuke horrela. Eta beste ikutu bat emango niok, eta ingo nuke ez dakizete esan hon. Zergatik ez den nire taldea sortzen, ez? Baina, hasiko naiz, nola ez dut inoiz talderik sortu, hasiko naiz, poliki. Eta sortu nuen bikote akustiko bat. Eta hasi ginen bertsioak egiten, eta batean konturatu ginen, formatu txikiak oso ondo funtzionatzen duela, ez? Batez ere konfinamendu bat agero, ez? Aber nola juten zinean taberna batea, 7-8 pertsona edo 4, ez? Musika jotzea bateriarekin, bajoarekin. Orduan formatoa asko gustatu zitzaidan, zen berez zaude pixkat biluzik, ez dakazu piano bat, bajo bat, bateria bat da, gitarra, ahotsa eta siakaso pandereta bat edo shaker bat, eta hasi nintzen nire ahotsa entzuten. Zen orkestan, musikari pila bat beste talde handietan berdina, eta batean gitarra eta ahotsa, eta nire ahotsa entzun esan hon. Ostras, si canto mejor de lo que pensaba. Esan nahi dut, askotan ez dakizu nola kantatzezun, porque etzea entzuten. Etzea entzuten. Eta batean, ostras, que gozada, a ver... hola! Ostras, eta nola modulatu dezakezun zentzu. Ez batzea entzuten, azkenean oiukatu iten dezu. Saturday night, bira, ez be my baby. Ez du modulatzen, porketzea entzuten. Orduan, karo, gitarra eta hotxa izatea, gitarra nik enun jotzen, nik kantatu iten nun, eta panderetakin, eta gero gitar jole batek jotzen zuen gitarra. Eta, ostras, zenbat aukera dagoen bikote akustiko batean. Eta gero egia da baita ere, bertsioak jotzen dituzunean, askoz ere errazagoa dela jendeari iristea eta jendea publikoak ezagutzen ditu. Claro. Orduan niretzako horroroso, porque mas adrenalina en bena. Karo, kontzertu bat ematen dudanean Trouble Womanen kantekin, adrenalina ere badago, baina jendeak orokorrean ez ditu kantak ezagutzen. Orduan ez dakazu hainbeste feedback edo ez dakin nola esan. Adrenalina ere badago, baina desberdina da. Eta aldiz, Radio Rebelderekin jotzen degunean, ikaragarria da, guk naizetan neguan beti, mangamotzetan, eta kamiseta bat aldatzeko zen bukatzen dugu bai Xabi eta bai nik, blai. Kantatu, ez dakize, eta koneatu, gero publikoa joan, gero ez dakizerre egin, gero, ikaragarria izaten. Orduan niri horrek ematen dian adrenalina, kriston adikzioa sortu dit. Eta ez dakit esan dugu, Radio Rebelde, esan dugu izena? Uste nik esan dudala. Azpadare. Bai, hombre, kuña publizitaria egin barrego baita. Eta bai, egia da, horrekin, formatu horrekin eman dituzuela koz kontzertu gehiago. Baina bai,
Oain dela, urte eta piko jarri ginela kontaktuan lehenengoz, egia. eta bai genuela lehen urteko kurtso guztia beteta, eta gainean, esan dezakegu bera zen gure komodina, kontzerturen bat erortzeko eta bera sartzeko, baina behin kurtsoa bukatu zala, eta ezan kontzerturik erori, urren urterako zula sai. Nik apuntatu nun, esan ditu, urren urterako, aber betetzen dena, txantxa. Eta bai ez zigenula Radio Rebelderekin egin, zati bertsioak ere bai gero YouTubek eta moztu izkigut. Bai. Eta orduan zure proiektu propio izan da, esan genuen. Claro. Eta, bueno, denbora bat dara magu hitzeiten, así que pasako gea beste abesti batetara. Txuin, uste dela premizia. Bai, egia. Da, bueno, ikusi ez, eske gugiri asko gustatu dizkigun sorpresak ekartzen dizkigutenean. Bueno, uste urte bat edo daramala abesti hau egina. Bai, gutxi gora bera urte bete. Bai, zen azken finean, nola beti zauden sortzen, kanta berriak, azkenean akumulatu egiten dira eta beste diska bat inberko dugu, baina poliki-poliki zen diska bat grabatzea azkenean zu finantziazio guztia egiten, ez da bat ere erraza, igual 4.000-5.000 euro inguru, jarri behar dituzu, batez ere musikariak kontratatzen dituzunean, ez? Estudioa, ez dakizer, maketazioa gauza asko dira. Orduan, guazen lasai, denbora hartu behar da baita ere estudioa sartzeko, grabatzeko eta hola, baina, gaur... Eta hau ez dago grabatu. Ez dago grabatu, primizia total. Unegin. Que bailes, izena du. No me quites la alegría, no me quites lo pactado, no me quites la paciencia, no me quites lo bailado. Dame adrenalina, dame un hueco en tu tablao, dame luz en esta esquina, dame eso que no me has dado. Pa para para, pa para para. Porque el invierno llega aunque no quieras. Yo solo te pido que bailes, que bailes, que bailes, que bailes con él. No me quites la cerveza, no me seques lo mojado, no me quites la certeza de que estás al otro lado. Dame alguna que otra pieza para montar un buen sarao. Dame aires de grandeza por si hay que salir volado. Pa para para, pa para para. Porque el invierno llega aunque no quieras. Yo solo te pido que bailes, que bailes, que bailes, que bailes con él. Porque el invierno llega y aunque no quieras, yo solo te pido que bailes, que bailes, que bailes, que bailes con él. Eskerrik asko. Bueno, akustikoa aurretikan zuta biok izan dugu horrelako sola saldi bat, eta erabilikoet abesti hau que bailes, txantxetan esango, baina que bailes diozu ze hiri santu hontan que kantes geroz eta zaiagoa den hiri bat da. Hasi ginen hitz egiten, no? Ze zaila den, ze zaila egiten duten hiri edo herri batzuk kultura eta batez ere musika sustatzea.
Eta hor hasi ginen hitz egiten zezaila den taberna batzuei kontzertuak kontratatzea eta bar. Bai, nik esango nuke alde batetik tabernen asuntua, taberna asko daude oso motivatuak zuzeneko musika nahi dutela jarri, baina, bueno, inbehar duten burokrazia da increíble. Udaletxea jartzeizkie traba pila bat, dokumentu pila bat bete behar dituzte, udaletxera bidali, igual 3 aste lehenago, eta erantzunik ez. Eta agian, kontzertu baino 2 egun lehenago ezezkoa jaso. Eta, eta hori? Eske ezezkoa eman digute, eta ez digute telefono hartzen. Eta ni gauza horiekin leno esan dizuet oso borrokalaria naiz dela, ni deitu udaletxeari, eta azkenian pelmada eman, eta lortu nuen zinegotziarekin hitz egitea. Eta esaten zian, bai, berez, erregulatuta dago, eta ezin dezute ez dakizen bat dezibeliotik pasa. Baina, klaro, bazpada ere bizilagunekin arazorik ez izateko, erabaki dugu debekatzea. Zentzen, baina nola debekatzea? Zuz esango jozu, gidabaimena ateratzen ari den pertsona bati. Ez diozula gidabaimenarik emango bazpada ere edaten duen? Osa, zesaten ari didazu. Bazpada ere ez ditugun dezibilioak errespetatzen, ez diguzula utziko jotzen? Aizu, barkatu, baina musika ere lanbide bada, eta zuk ez diazu gusten lan egiten. Orduan, ez, niri emaitazu arrazoi bat, eta nahi dut arrazoi hori idatzi zenik, osa, guztia, diario baskora, edo garara, edo, egunkarietara joko dut, saretara joko dut, eta nik hau kontatu behar dut. Zen eske, ari zeaten musika baztertzen, ez? Eta orduan, hobeto pentsatu zuten, eta azkenin baimena eman ziguten, baina, karo, hau lortzeko, orduak eta orduak telefonoan, eta, karo, azkenean, taberna batek horrelako bidai bat egin behar badu, burokratikoa, baimen bat lortzeko, nola egingo dituzte kontzertuak? Ez? Osea, erraztu pixka bat. Hori alde batetik, taberna txikietan kontzertuak eta bar, baina eske gero, programazio kulturalaren barnean sartzeko, edo fitxatu egiten zaitu promotora batek oso ona dena, edo zujute malemazea udaletxetara ate joka de bello, nagore naiz, ez? Errenderiko udaletxera, demagun, 3 urte dara matzat, kaitxo nagore naiz, errenderikoa naiz, diska bat atera dut. Aldiazue, ez dakit, egunen batian, programazioan sartu, ez dizut esaten zenbat kobratuko duden, pues ematen didazutena, ez? Osea, ez dakit, itzengo genuke, baina, nahiko nuke herrian bertan, diska aurkeztu eta bai, ze interesgarria, bai, deituko izugu. Ez errez. Ja iristen da momentu bat ez dutela ez da emailak erantzuten. Errespetu falta bat, orduan esatezu zer egiten dut? Osea, nola egiten dut kontzertuak lortzeko, ez? Ez badizkidate ateak irekitzen. Bale, oso ondo, Irungo udala, Gisela etortzen dela, bale, oso ondo, ni oso ondo iruditzen zait, etortzen dela, Bustamant, bale, oso ondo. Kontzertu handiak ere egin behar dira. Baina zer gertatzen da artista txikiekin? Ez? Udaletxeak ez badizu aukera ematen, zen askotan, aukera emate zute tabernek, edo marruma kulturalak, ez? Erakunde txikiek emate zute, baina erakunde handiak ahaztu egiten dira gutaz. Ez? Nik hori ez dut ulertzen. Nire auzoko jaietan, urtero, ez dut esango auzoaren izena, ez dut publizitate txarrik egin nahi, baina urtero ekartzen dute Gasteizko orkesta bat. Dakatena gure tsunamiren errepertorio berdina, nik orkesta batean kantatzen dut oraindik, eta errepertorio berdina da, baina ekartzen dute Gasteizetik. Eta esatezu, pues igual, no pasa nada, ez, gustatzen zaie orkesta hori, bale, pues igual, nik uste dut udaletxeak esan marko liekela, jake subentzioa udaletxetik ateratzen dan, behitu, oso ondo, hartu nahi juzuen artistak, bai taldeak, edo magoak, edo delakoan, nahizuna, baina, subentzio handiagoa izango dezue, baldin eta 110 edo 120 kilometro zerokoak badira. Zen azken finean, kilometro zeroa ez da bakarrik tomatea, letxua eta ondoko baserritarrari erostea. Azkenean zuek hartzen ari bazea, Gasteizeko orkesta bat errenterian jotzeko, behitu zenbat kontaminatzen duen baita ere. Osa, horrekin ez dut esan nahi bakarrik bertakoek jo behar dugula herrian, ez da pentsatu ere, ez da hori, ez? Baina kontuan izan beharko da. Eta bildu nintzen, teknikariarekin azkenean, udaletxean elkarrizketa bat lortzeko zinegotzi batekin, errenterin, Donosti baino askoz ere okerrago. Pasada.
Eta lortzen dezunerako, hainbeste tarratu dute, nik adibidez, bildu nintzenean teknikariarekin, handik 2 hilabetetara teknikaria aldatu zuten. Toma ja, berriro hastera. Venga, oraindik ez du lortu beste 2. bilera bat, eta urte terdi daramat, eta idazten diet hilabetero, Eta hori zu gerrera zehala. Bai. Imaginatu horrela ez direnak, diala 189. Ez dakit gerrera naizen, pesada, ez dakit, baina nik uste, nire senarrak esaten, baina berriro idatzi dezu, udaletxera? Por favor, baina, bi urte eta oraindik ez dizute esan baietz, eta ikusten dezu, ez badizute erantzun ez dakate interesik, esatea, bintzat erantzutea, ez? Orduan, ni horretarako naiz, hori oso astuna. Zen, ez ezkori gainera ez bade jaso, erantzunik ere ez bade jaso, ni jarraitzen, Eta pena da, eta horrela ez diren artista guztiak? Ja. Ez dute erresten. Baina eske oso zaila da. Esan nire eta inbeste traba aurkitze dituzunean bidean oso zaila da. Niri gertatzen zait, nire Radio Rebelderekin kontzertu bat lotzea askoz ere errazago egiten zait Trouble Womanekin baino. Eta azkenean zer da lortzen dutena? Azkenean nire energiaren gehiengoa beste proiektuan jartzea. Ez? Zen azken finean, adibidez, egin genuen azkenengo kontzertua Trouble Womanekin izan zan Donostiko aste nagusian. Izan zirela, jaietako departamentukoak oso jatorrak, eta gainera deszentralizatu nahi zuten aste nagusia, eta auzoetan ere ekintza asko egin zituzten, eta Antiguon jo genuen. Eta esan ziaten, aurreko urtetan Radio Rebelde, baina ez dakit baldakazu beste zertani, bai, behitu nire proiektua nire kantekin, pop rock feminista, pues gustatzen zaigu, venga, joko dezute, Antiguon, Matia kaleko elizan, eta, ostras, izan zan pasada bat, superpolita, baina horrelako aukerak gutxi egoten dira, oso gutxi. Atlantik handian, bai? Bai, hor bailata eman nuela. 4 aldiz ezkoa jaso, zen azkenean pena bada. Atlantikaldia bezalako jaialdiak, Errenteriko jaialdi multikulturala, ez du udaletxeak antolatzen. Subkontratatzen dute enpresa bat, kasu honetan uste Nafarrokoa, eta hoiek egiten dute, eta orduan, hoiek erabakitzen dute, zeintzuk izango diren musikariak, zeintzuk izango diren tailerrak, hola, Errenterikoa naiz, mesedez, eta maidazu aukera, bai, bete zazu, bai, erabaki dugu ez, zergatik. Eske, beste aukera, baina zergatik, ni ez aukeratu ni, no pasa nada, igual, ez zaizue gustatu, Errenteriko, Lezoko, Oiartzungo, Pasaiako talderen bat egongo da? Ez, ni bilera bat nahi dezuekin, bilera bat nahi detzen, hau ez dut ondo ikusten, ez kontratatu ni, no pasa nada. Baina saidazue jende lokala egongo den. Pues 4 bilera, 4etan ez ez, azkenean 5. eraia baietz esan ziaten, eta kriston subido, baina borrokatu behar izan nun, ez dakizu zenbat. Agian eman zizuten, a ver si nola quitamos de encima. Ez dute lortu. Ez que horrelako jaialdi handiak dienean, dago mentalidade bat, hay que petarlo. Ja. Eta izan behar du dena top. Eta izan behar du dena handia edo... Baina enpresaren aldetik begiratuta edo marketingenen aldetik baita ere, zuk petatu nahi balin badezu, Errenteriko jaialdia bada eta Errenteriko talde bat ekartzen badezu, ja bakarrik, familia, lagunak, gehi eskolako nire ikasle guztik, esan nahi dut, jendia egongo da. Bai. Eta esan nahi dut, borrokatu ondoren eta 5. ja lortu ondoren, egintzioten elkarrizketa bat alkatesari, eta esan zuen, bai, gainera, tokiko taldeak izango ditugutan, ostras, betu, azkenean balio izan dio marketinga egiteko, ez? Bentsat, eta ipatu zuen egunkarian, baina jazta, urte bat, jazta. Posten nahize bai, gaur Radio Rebeldezin genuen ekarri eta Trouble Woman daukagu. Bai, claro. Pixka proiektu txikia, baina, hori balio digun, pixkat hoi hartu nahiteko, sareetan, eta bar. Bai. Ala ere, hau ez da zure lehenengo akustiko elkarrezketatua? Ez, egin nuen bat, Radio Rebelderekin jotzen ari ginela Hondarribin, Faro de Iger jatetxean, esan nun, uste dut gitar jolea komunera junbertzula, eta gelditu nintzanik bere gitarrarekin jotzen, eta ze joko dut. Eta bertsio bat sortu dut, zen batzutan egia da, Trouble Womanek kontzertutara etortzen den jendia, kanta guztik ez ezagunak badira,
izaten dela pixka bat astuna, ez? Denei gustatzen zaigu kontzertu batera joeten garenean, abesti ezagunen bat edo entzutea, ez? Eskertu egiten da pila bat. Eta, nik sortu nuen Johnny B. Good abestiaren bertsio bat, dela Jenny B. Good, gero kontatuko dugu zergatik eta pixka bat historioa, eta esan non, begira, jajundala komunera, hori joko dut, ez? Eta kasualitatez, publikoaren artean, bazegon emakume bat, errenderiko emakumeen etxekoa, eta esan zian, gustatu zitzaiola pila bat enfokea, nola kontatu nuen, nola kontestualizatu nuen pixka bat kanta eta horrela, eta animatuko nintzen akustiko bat egitea, baina hitz egiten pixka bat niri buruz, feminismoari buruz, emakumei buruz, pixka bat nire historia kontatzen, erdi monologo, zenberez ez zegoen inorra hor bezala ni elkarrizketatzen, ni hor jarri nintzen monologo bat egiten, pixka gauza bat kontatzen, eta gero jotzen, eta izan zen esperientzi bat oso positiboa, oso polita, gaina kontatzezunean abesti bat nondik datorren eta zergatik asmatu dezun, eta bere historia kontestualizatu egiten dezunean, jendea adiago dago, ostras, klaro, hau gertatu zitzaiona eta honengatik egiten ari data, ez? Klaro, da pelikula bat zinemalira juten zeanean, eta hor dazkazu aktoresak eta aktoreak pelikula aurkezten, eta kontatzen hainbat anekdota, eta gero pelikula ikustezu, eta esatezu, kontxo, kontatu dutena, ez? Adiago zaude, ez? Interes berri bat sortu da pelikula hori ikusteko. Honekin pixkat antzekoa gertatu zen, eta oso polita izan zen. Bale, Jenny B. Good gero abestuko duzu, orain zure bila. Bai. Gainera, abesti honek ere historioa dauka, zen berez, aspaldian konposatu nuen, eta izan zen, baneukalako lagun bat, mutila, maiteminduta zegoela beste mutil batekin, eta etzan atrebitzen ezer esatera. Orain dela urte asko izan zen, igual 20 bat edo gehiago, eta etzan atrebitzen, eta esan zian, eske hasi naiz abesti bat konposatzen nire buruan, baina ez dakit jarraitzen, eta esan zidan abestiaren lehenengo zatia berari bururatu zitzaion. Ni behin aske izan nintzen. Esan di bat bakarrik? Bai. Jode, hori bai abestia konpasatzeko modu ona. Eta esan nun, ostras, kontatu didazuna, inspiratu nau pila bat, orduan, nintzen horrekin, esaldi horrekin etxera, eta bestia sortu nun. Bera izango banintz bezala, ez? Bere mugei aurre egiten edo pixka bat. Horrela. Bai, aber aurkitzen dudan, Bai, mentxe. Ni behin aske izan nintzen, herriko mendietan dantzari. Zu badaki ez zaudela esna, baina metxetan hobe zaude. Belarretan etzan da, izarrak lekuko bakarra, bakoitza bere beldurrekin liskarra. Malko bi agertu arte, agian seinale baten zain, ispiluari begira beldurrak hartuna, ere besoetan ezkutuan nuen, zure izarrari begira aske sentitu naiz, banoa zure bila, zure bila, zure bila. Urteak pasatzen dira, ilunpean isirik, gure izarraren distira, arriskuan utzirik.
ni aske sentitzen nahi. Herriko mendietan dantzari, zuagian ez zara konturatzen, zure mugak hautsi arte. Agian seinale baten zain, ispiluari begira beldurrak hartu nau. Bere besoetan ezkutuan nuen, gure izarrari begira aske sentitu naiz. Banoa zure bila, seinale baten zain, ispiluari begira beldurrak hartu nau. Bere besoetan ezkutuan nuen, gure izarrari begira aske sentitu naiz. Banoa zure bila, zure bila, zure bila. Ni behin aske izan nintzen, herriko mendietan dantzari. Zu badaki ez zaudela esan, baina metxetan hobe zaude. Bueno, eta zer esan zuen lagunak abestia entzun zuenan? Jo, gustatu zitzaion pila bat, oso identifikatua sentitu zen, bai? Harrapatu nuela esentzia edo esan zen. Esan zizun erabili dezaket. Ez dakit, gero ja erlazioa galdu genuen, eta ez dakit. No, guai, zati, jo, ni nola abestiak entzute dituanean, pelikulak sortzen dituan, kontekstualizatzen dezunean abesti bat, jo, ia jartzen dituzu ja aurpegiak edo... Bai, liburu bat irakurtzen nahi zenean bezala, oso bisuala naiz. Aha, normal. Sorkuntza prozesu eta zitzein bar dugu beti. Orduan, ikusten da letrei garrantzi berezi ematen diezula, baina ez dakit letretik hasten zean, melodia bat, esaldi bat, nola? Askotan, lehendabiziko gauza etortzen zaizuna melodia. Ni gogoratzen naiz adibidez, oraindik gitarra ez nula jotzen, eta ja, burura etortzen zitzaizkidan melodiak. Eta, nik solfeo, uste, urte terdi edo ikasi nula, baina itzen zitzaidan oso aspergarria gaur egun desberdina da. Gaur egun ja da instrumentua eta solfeoa batera, ez? Ta jutentzea beharren baitan, orain, hau behar dut, begira, esplikatuko dizut, hori dela kortxea bat, eta ez dakiz, eta ez? Bale, hori ondo, baina leno ez. Leno zan, teoria, eta nik aguantatu nun preparatorio, eta lehenengo maila. Eta ja lehenengo maila ez nun bukatu, porque aspertzen nintzen ikaragarri. Orduan, klaro, hasten zaizu melodia burura etortzen, klaro, ni esaten ari zuen nik igual izango nitula 12 urte, pentsa edo 13. Eta esatezu, ostras, nola egiten dut? Nola gordetzen dut? Gaur egun oso erraz, ez? Audio bat bidaltze jozu zure buruari, jazta, hor gelditu da, jazta, ez? Oso ondo. Ja, baina leheno, eta solfeo ikasi gabe, ezin dezu partitura batean jarri, ez? Nola egiten duzu? Bideokamarak leheno ere etzeuden, gaur egun bezala telefonarekin. Orduan gogoratzen naiz, ni leheno gaina erretzen nun, ja ez, malo, baina luki paketean, boligrafo batekin, hasten nintzen letra idazten, eta gero marrak egiten izkion gora eta bera. Ez, adibidez balin bazan, reminding what you said, nothing's gonna change, egiten nun, ta, marra, gero ni gogoratzeko nola zan, porque altzitzaizun aztu, ez? Orduan, horreta ditut oraindik. Bakoitza bere teknika zuzkan. Hori zer, lukiko paketean edo barruko filtro plateatuan? Paketean. Plastikoak enduta eta horri datzita boligrafoarekin. Bai. Bueno, hori ezen nolako galtzen. Erretzaileak. Ja, egia da. Erretzaileak hobeto galtzen dute igual metxeroa galtzen dute tabakoa baino gehiago, ez? Eta orduan, gero konposatzen dezunean letra bat, zoaz literalitatera edo fonetikarekin jolastea gustatzen daizu edo? Nik ematio garrantzi handiagoa letrari fonetikari baino, ez? Letra bat aldatu behar balin badezu, politago sonatzeko edo errima politagoa lortzeko niri ez zait gustatzen.
Zen azkenean da pixkat postureoa, nire iritzi zen, nire pedradarekin, aurkitu behar diozu musikalidade bat, evidentemente. Baina zuk hori esan nahi badezu, ez esan beste gauza bat hobeto sonatzen dulako, ez? Nik uste. Jendea jolasten du horrekin. Batzuk garrantzi gehiago ematen diote mezu bat helarazteari, eta beste batzuk jolastearekin, hitzekin, eta Ni adibidez lehen beti konposatzen nuen ingelesez. Abesti guztik ateratzen zitzaizkiden ingelesez. Igual nik ere ingeleseko musika entzuten nuelako, ez? Baina gero konturatu nintzen, juten nintzenean kontzertutara, eta ulertzen nuenean letra, eta nik ingelesez hitz egiten dut, ingeleseko irakaslea naiz, eta ingeleseko letrak ere ulertze dituzu, baina desberdina da. Ez desberdina da. Erderaz edo euskeraz entzuten dezunean, istorioarekin ere gelditzen zea eta gehiago murgiltzen zea kantan. Orduan esan nun, ostras, pentsa ez, Travel Woman, manikite maitut kanta guztik ingelesez, etortzen dian nire kontzertua ikustea. Abestiak ez dituzte ezagutzen, eta ez dut istorio bat kontatu, zen ez da iritsiko publiko guztira, ingelesez iten badet, ze grazia dauka. Behintzat abestiak ez badituzte ezagutzen, behintzat mezua edo istorioa harrapatuko ditu nola baitez. Eta, bai. Oso, no? Gero, gauza bat ahaztu duguna edo, adibidez, gitarrarekin dituzu limitazioak edo, zure banda handitu duzu, eta ezakit banda hori, claro, galdetzen dut, nagure hemen izan genuen, Antuxuna, bere beste perla batzukin, baina kriston tipa, eta arduan nola lortu dituzu, ezakit laguna ziren, edo... Nik Nagore adibidez ezagutun eskontza batian, ni jotzen ari nintzen eskontza horretan, eta beraz egon gonbidatu bezala. Eta, behitu ez dakizte, jotzen egitzaten ni perku naiz, eta hartu dezaket pandero ez dakizte, eta hartu ez dakizte, kajoia jotzen dut baita ere, eta beti irribarre baten atzean. Beti. Pasabat. Eta dena iruditzen zaio beti oso ondo. Eta dena da super erraza berarekin, ez? Eta, egia da jendeak esaten ziala, zu aizeala pixka bat pop rock feministarekin, joimarko zenuken taldea, musikariak izan marko lirake neskak. Terreno komplikatua, ez? Zena azkenian, feminismoa ez aldaba, berdintasuna eta emate aukera berdinak, bai mutilezkoei eta bai emakumezkoei. Nik hori ez da baldintza bezala jartzen nirekin jotzeko. Badakit oso garrantzitsua dela ere emakumei presentzi bat ematea eta ikusta emakumeak oholtza gainean, badakit, baina nik ez dut gizonezko bat baztertuko ez dalako emakumea. Orduan, Peio, nala Travel Womanen gitarjolea, asko maite dut, iruditzen zait pertsona bat inkreible, gitarjole oso ona eta pertsona bezala baitara, eta proposatu nionean, ados egontzan, eta sartu zen proiektuan. Eta egia da, hasi ginela beste perkusionista batekin, eta gero, desberdintasun batzuk izan genituen, eta ni nahiago izan nuen beste pertsona bat hartu, eta gogoratu nintzen Nagorerekin, eta idatzi nion, haizu, animatuko zinateke? Bale, eta bere furgoan, egontzan kantak ikasten eta bila bat aldi zentzuten, eta etorri zenean entxegu bat egitea izan zen mundiala. Ez zitzaion ez erresplikatu behar, denazekin ala primera, gaina kantatu ikentzun, gaina, lasai, eramaten bali madegun maia nik ere kontrolatzen dut, ez dakitzen nik ere mango, zan dena erraza, ez? Egia da, musikarien arteko erlazioetan, erlazio pertsonanetan bezala, oso esperientzi txarrak izan dituzunean jendearekin, eta gero, topatzezunean Nagore bezalako pertsona bat, esatezula, coño, que las cosas pueden ser así de fáciles, benetan, ze gozada, ez? Berak asko jartzen du, bere izateko erak asko erresten du. Bai. Baina gero ere bai da, eske da profesional bat, zentzu literalean. Osea, ikasteitu abestiak, ezin dira kontatu zenba bat da. Eske, behin zure proiektua egiten dezunean, eta musikari batzuk lortu barrituzunean zure proiektuan jotzeko, musikarien artean zu jakingo dezu. Musikari asko ezagutuko dituzu. Badaude bohemio asko de, entxaiatu behar degula, igandean, 12, bale. Eta gero, ez diatortzen, edo astu zaie, edo ez dituzte kantak ikasi, Baina horiek ez dute irauta. Edo, kontzertu bat genuela bihar,
Ja, bueno, baina eske azkenean erabaki dut nire neskalagunarekin joatea oporretara asteburu pasa, barkatu, kontzertu bat dakago bihar. Ja, baina ni konprometitu nintzen, pero siempre que no me saliera otra cosa. Ez? Konpromezua bilatzea gaur egun oso zaila da, edo zertarako, musikarien artean, zure bizitzan, lanetan. Ni pentsatu nahi dut horiek ez dutela asko irauten, osea, hor daudela modagatik edo ezakizeragatik, baina ni uste dut hemen gertu ditugu musikarien artean, ni asko posten naiz ikuste ditu dela, beraik ikasi ez zer dan apala izatea. Eta hemen atzen daukadanuna da, niretzako, osea, ez zaie igotzen burura, ni eskerrak naizela inoiz musikari izango nintzen, puio bat, fijo. Baina ni makoki enau hitzeiten panorala musikalean dauden musikari buruz, osea ez gaizki ulertu, osea nik miresten ditut pila bat. Hitz egiten ari naizena da, batean esateztula, ostras, Radio Rebelden gitarrak utzi du, eta gitar jole bat bilatu behar dut. Horregongo litzateke, bakarrik kastinarekin, programa bat iteko eta Netflixea saltzeko, Zen, azte gauzak entzuten dituzun. Baina zentzu guztian bezala pertsona denetari dago eta... Bai. Orduan, karo, konfiantzazko jendea aurkitzea oso zaila da, eta konfiantzazko musikariak ere bai, orduan, Xabi Mendiluz topatu nunean Radio Rebelderako izan da baita ere una maravilla, Nagore bezala. Osea, da, super erraza berarekin lan egitea. Oso erraza. Oso. Eta gaina oso musikari ona da. Orduan, ze suertea daukadan, benetan. Orain arte ez dut ulertu, duela ez dakit nork esan zuen esaldi bat, zela hauen laguna dira. Bere taldekideak zian lagunak, eta hori zela garrantzitsuena. Hori ez dakit nork esan zian. Nik ulertzen dut esaldia. Ulertzen dut, zen azkenean, nik ezagutzen dudan musikari guztiak gero aparte beste lan badakagu zen oso zaila da musikaz bakarri bizitzea. Orduan gure egunerokotasunean, eguneroko lanean, hainbat gauza irentsi behar dituzu, eta bapaten iristen da asteburua, eta igotzen zea oholtzara musikariekin kontzertu bat ematera, eta ez badakazu roi ona. Esatezu, zer egiten denik hemen? Osea, nik musika gozatu nahi dut. Orduan, askotan, eta hau nik ikasi dut Paco Flores, Tsunami Orkestako jabea, esaten zian, ni nahiago dut gitar jole bat hartu, igual ez dana hain ona, baina badakidala pertsona ona dela, eta erantzungo duena, ez? Zen ikusten pertsona ona dela, orduan pertsona ona bada, ikasiko du. Jungo da hobetzen. Baina hartu bartet pertsona bat enkajatuko duena pertsona bezala proiektuan. Evidentemente, musikalki, baldintza batzuk bete behar ditu, minimo batzuk bete behar ditu, hori horrela da. Baina igual ez da garrantzitsuena, zen baldin bada sekulako gitar jole ona, ez? Eta gero, minimo batzuk ez baditu musikalki betetzen, ez? Bueno, musikalki, edo puntualitatea, edo beste hainbat gauza, ez? Osea, Bai. Konpromezua eta profesionaltasuna baitare. Vale. Zue jugun prestatzen sarrerak, ze laizter dator zozketa, baina bitartean, baleno esan dugun bertsio moldatu hortara pasako gara, Jenny B. Good. Ez dakit zerbait kontatu nahi dezun, beste inguruan? Bueno, beste hau izan zen pixka bat, jolas bat nire buruarekin esan una, bertsio bat egin nahi dut, baina karo, esatea, Trouble Woman naiz, ez dakiz bla, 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 nire kantak, eta batean kanta bat, Johnny B. Good adibidez, nik jodezaket Johnny B. Good, jodezaket Flowers, ez dakit, baina nahi dudana da moldatu, eta egin pixkat kanta nirea, orduan esan hon, bakitzen dudan, letra aldatu ingo jot. Eta sortuko dut, pentsatuko dut, nola askotan kontatu diguten historioan zehar, mutilek, gizonezkoek lortu dituzten hainbat gauza, eta gero atzean, igual emakume asko zeuden, pixkat baztertu dituztenak, edo beren merituak ez dizkiotenak txalotu, nik pentsatuko dut Johnny B. Good historioa, berez dala gitar jole bat, Lucianan bizizena, danak ikusten zutela ze ondo jotzen zuen, eta gelditzen zirela hor taberna batean berari entzuten,
nik istorioa aldatu ingo dut, eta kontatu ingo dut berez etzala Joni. Berez emakume bat zala gitarra jotzen zuena, baina gero istorioak aldatu egin zuela, eta kontatu zuela historia fiktizioa da, mutila izango balitz bezala, ez? Orduan hasi nintzen letran lanean, eta, bueno, oso divertigarria izan zen. Ba, aurrera. Allí en Luisiana, casi New Orleans, perdida en el bosque donde nadie la ve, vivía una mujer en una casa azul y tocaba la guitarra en el Velvet Blues. En el patriarcado del rhythm and blues le cambiaron el nombre por Johnny B. Good. Go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go. Jenny Bigger. Su madre le decía, búscate otra cosa, no vistas de negro, ponte algo rosa. Esa no es vida para una mujer, bebes mucho, comes poco, chica, no estás bien. Le llamaron Johnny, que quedaba mejor, eran tiempos machistas para el rock and roll. Go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, Jenny Bigger. Harta ya de lo que todos decían, le dio fuego a la cabaña, se fue a Rentería, se puso a tocar en el Aker Café, en el Cine Reina y en Marruma también. Cuenta Pajarín que la grabó tocando esta historia de Jenny, yo os la estoy cantando. Go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, Jenny Bigger. Go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, go Jenny, go, go, Jenny Bigger. Eskerrik asko. Qué chorro de voz. Bueno, zozketara iritsi gira. Ah, mira. Pare bat nik emarra. zenbaki atera. Vale, lasai. A ver. Eta gero, mira, daukagu diska bat, eta gero gauza bat berezia. Hemen Travel Womanek bat atea du CD-an, baina gero beste bat da USB-an. Lehenengo saridunak aukeratuko du bata edo bestia. Venga. Vale, a ver. 41. Lau eta bat. Ah, mira. Eta bestea... Bestea 15. Prestatzen jodeko, 15. Venga, va. Ba, bueno, gure marrumako mitiko eta bako bat, izena? Xavier. Aba. Eta aukeratuko dezu, CD-a edo USB-a? CD-a. Vale. Travel Womanentzako galdera bat galdetuko dizu. Zer ezagutu nahi ez behataz? Erderaz, sencilla pregunta. ¿Dónde y cuándo va a ser el próximo concierto? Vale, eso va a estar complicado. Igual se lo tenemos que preguntar al ayuntamiento. Pues por ahora no tenemos ningún concierto previsto. Sí que es verdad que pues cuando tocas las canciones otra vez te viene como el gusanillo y igual pues cuando vaya a casa me pongo un poco a dar la tabarra, que se me da bastante bien. A veces no consigo los resultados que busco, pero se me da bastante bien dar la tabarra. Pero no tenemos ningún concierto pendiente con Travel Woman por ahora. Sí que es verdad que el 27 de diciembre vamos a estar con Radio Rebelde en el kiosco del Boulevard haciendo una cosa nueva que nunca hemos hecho hasta ahora, que es un repertorio todo en euskera, que es como un pequeño recorrido pues desde canciones de Mikel Laboa, Benito Lerchundi hasta las de hoy en día. Un concierto espectáculo que durará más o menos hora y media.
Lastima, zati podcast hau ez dugu igoko 27, baina lehenago. Baina, bueno, eskerrik asko. Bueno, lasai, ez kezkatu. Vale, eta bigarren galdera nork egingo du? Ani. Bai, bueno. Izena? Jose Mari. Jose Mari, diska utziko dizut, eta... Eskatzen bion badakagu lapitza. No, sí, os lo cambio yo, no pasa nada. Kaldera, ez bai esan, zuia denetik galdetu, zuia denetik, bai nola atera dan lehendabiziko abestia, gero, bueno, bere ideiak, gero abestia, gero diska, bere prozesu guztia, eta ni bakarrik izango diot, eskerrik asko negatikan, suerte hon, urte askotako, eta bide guztiak aberirik ez zaion, eta dena oso ondo jute zaio, zendikan gaurko zuzendariezuk dendirian. Gaur gutxi duzu. Ez nahi zainona, mesedez. Zu, gaztelera dakizu, igual, ¿le quieres hacer una pregunta? A mí es que como me encanta tanto la Woman Trouble como Radio Rebelde. Me encanta, la sigo y desde que la conocí, donde vaya suelo ir y me encanta. Y eso, pues ya me queda con lo del Boulevard, así que si puedo, iré. Bueno, nik eskerrak eman edizkiot, bai berari eta bai etorri zareten guztioi, zen asken finean, musika zuzenean ez da ezer, badakit dala klitxe bat, ez gara ezer publikori gabe, baina eskegia da. Azkenean, taberna batek edo udaletxe batek berriro deitu egiten zaitu, ikusten badu jendearen erantzun bat dagoela, ez? Orduan, igual publikoa ez da konturatzen, baina botere handia dakate eta guk kriston suerte ona dakagu zuekin, jendearekin, zen etortzen zaretenean gu ikustea, bueno, kriston ilusio egiten digu eta adrenalina bikoiztu egiten da, baina zuek ere eragiten duzue musika zuzenean hori jarraitzea eta guri berriz deitzea, hasi que benetan eskerrik asko. Ba, ikusten dugu bera dela fan horietako bat jarraitzen dula taldea gira batean eta beti atzetikan. Diska zuei oparitu dizuete, ausartzen zate galdera bat egitea? Ez que guk hau badakagu ja, lapitzeroa. Lapitzeroa. Eta zuek, ausartzen zate galdera bat egitea? Ez. Bueno, ez dakit. Hola dia gauzek. Jura horretik, beti galdetzen dugu, akaso hau norbaitek ikusi du eta interesa dauka Radio Rebelde edo Travel Womanen inguruan, zure sare sozialak eta hori, venga, saldu pizka. Bai, bueno, sare sozialetan gaude Soy Travel Woman, bezala, bai Instagram eta bai Facebooken, eta Radio Rebelde Covers, bezala, aurkitu gaitzak ez. Eta entzuteko musika? Musika entzuteko Spotify badaukagu, badakit esantzen idala Bandcamp investigatu behar dudala, eta tarea pendiente daka. Txapitas, baina... Ez, baina ondo dago jakitea. Zen Spotifyra kantak igotzea izan da, beste tramite burokratiko bat, udaletxeko, baina askoz ere komplikatu hagoa. Kontatu, zati, jendeak ez daki, zibilak ez daki gu zer dagoen horratzean. Kantak neuzkanen estudioan grabatuta, esan, orain Spotifyra igoko ditut, eta, sortuko dut, kuenta berri bat, Travel Womanena, artista bezala, eta, sortu eta orain kantak, eta ez dindezu, baina, eta etzegon modurik, investigatzen, tutorialak ikusten, YouTubeko bideoak, TikTokekoak denetatik, eta etzegon modurik, eta zuk azkenean inbarrezuna da, eta nik ez nekina, eta inorrek esplikatzen ez dizuna da, igo behar dituzula plataforma batera. Osa, daude, plataforma desberdinak, enpresa txiki desberdinak, dedikatzeianak horretara zure musika izatea bere serbidoreetan edo horrela, ez? Orduan, zuk horretarako ordaindu inbarrezu. Osa, 4.000, 5.000 euro ordaindu eta gero, prozesu guztia egin eta gero esatezu, baina zure musika sare sozialetan izan nahi dezu, hau da, Instagrameko story bat egin nahi dezu, eta nahi dezu zure kanta horri izatea, ezin da. Lehendabizi, hartu barrituzu zure kantak, eta ego barrituzu bitartekari horretara. Eta bitartekaria, takata baitare ordaintzea. Naizu kontatu zen bat? Ez dakit, nik uste dut, ez dugu goratzen, baina pentsa direla 100 euro urtean. Ez da asko, baina karo gero nahi dezu zure kanta agertzea jendea, ez dakit, Euskal Herriko jendeari Spotifyra sartzen denean zure kanta agertzea, horredaka plus bat 1.000 eurokoa. Nahi dezu gainera zure kanta Euskal musika ez dakit nunen azaltzea zerrenda batian, top bat, ez dakit, top 40 edo zerrenda bat musika feministana nahi dezu zerrenda hortan,
plus bat 2.500 eta esatezu, ostras, ze pozoinduta dagoen dena. Kolokazioa. Geroz eta gehiago oraindu, geroz eta gorago jarriko zaituztete listatan. Ja, baina azken finean orduan, bai, esatezu, orduan azkenean, dirurik ez dakagunok, ezin dugu konpetitu horrekin, ezin duzu? Azkenean musikan iristeko, nik ez dakat helburu hori, nik ez dut musikan itxi nahi, ilun ben kontzertu bat, ez, ni zoriontsu naiz horrela. Niri ematen baiazu aukera, astero kontzertu bat itekoa, berdintzait hemen baldin bada, taberna txiki batean, ni zoriontsu naiz. Ez dut gehiago nahi. Hori horrela da. Baina, klaro. Horregatik egon ginen hitz egiten hemen Julen Basterra Garmendiarekin Bandcampen inguruan, ze Bandcamp da beste plataforma bat, plataforma guztia bezala etekinatea behar diotena, baina bertara igotzen dezu zure musika, zu jartzen dezu zenbat aldiz entzun daiteken doain musika hori, eta zu entzule bezala, gu entzule bezala, babestu nahi balin badugu artista hori gure gain dago diska erosi edo merkeago MP3an erosi bere abestiak. Eta ordu handik aurrera Bandcampen entzun dezakezun nahi haina bere abestiak edo deskargatu ditzazkezu eta zure ordenagailuan. Nik uste kontzientzia falta dagoela. Ez dakago ohiturarik hori egiteko, zen dena daukagu eskuragarri momentu guztietan. Eta doain. Orduan, batean dago, ordaindu behar dudala musika. Eta, karo, adibidez, nik... Baitare. Spotifyn adibidez, bertsio bat igo nahi badezu, zen nire bilin nintzen begiratzen aber Radio Rebelden ez bertsio bat igo nahi badezu, super garestia da, hilabetero igual 25 euro kanta bakoitza. Ordaindu behar diozu artistari. Originalari. Hori da. Berdina pasatzen da YouTubeen, Guri bertsio bakoitza YouTubek esate digu kontuz honekin, ze bestela ezin dezu kobratu. A ber, bak iguzen bat ikusle zaudeten horratzean, ez dugu kobratuko, baina beti jartzen dugu etekinik gabeko bideoak direla, ez problema hauek sortzeko, baina, badezpada ere... Zaila da, dena oso zaila da, baina, bidea topatu behar. Gure sare sozialak, gizkizu, ez? Facebook, Twitter, bilatu Marruma Kulturalak, eta punto. Eta bideo hau ikusten balin bazadete YouTubeen edo, hemen beko botoi guztia sakatu eta akorrer. Eta marrumakulturalak.eus gure webgunean. Bertara sartzen balin bazate daude gure podcast guztiak, link guztiak, esteka guztiak, sare sozial guztiak, garrantzitsuena Telegrama da, egunero zer egiten gauden jakin nahi balin badezue, pixkat agenda moduan. Eta ez da, txapa amaitu da. Azkeneko abestiarekin jungo gera, eskerrak eman bardizkio gulenengo hemen gure teknikari lanetan ibili den txusta hundiari, mese, txaro bero, Ja juntzaigu, presidentea ben genuen, Alexi bai, zaudelekuan, ez da hile, baina nortik anongoa, txalobero bat. Gaur tabernari lanetan, agus taberna ireki du, eta horre onda pintxua prestatzen, mesez, txalobero, ondi. Eta gaur elkarrizketa kudeatzen saiatzen eta bideo editatuko duena, ni Makoki eskerrik asko, denoi, mi esker. Eta beste txalobero bat etorri den jendearen baita, eskatu dugu. Honenak, ez ditugu 50 pertsona behar, bakarrik honenak. Hori da. Eta, eskerrik asko nagore. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik eta solasaldi hau egiteagatik oso interesgarria izan da eta oso divertigarria, mila esker. Posten naiz, azkeneko abestiakin jungo gara, eta zuri utziko izkizuta agurrak eta eskerrak eta hori dena. Bai, eskerrik asko benetan etortzeagatik eta musika zuzenean ematen diozuten bultzadarengatik ere bai. Eta, ni ere egongo naiz sare sozialetan pendienteago eta etortzen naizen baita ere publiko bezala beste elkarrizketa batzuk ikustea. Mila esker. Cuando
despierto y me tiembla la voz cuando no acierto a enchufarme al amor. Solo me queda dejar de pensar. Cierro la puerta y me pongo a bailar. Yo quiero ser el ritmo que acelera tus pies. Yo quiero ser la playa que te ve amanecer. Quiero sentir la niña que hay muy dentro de mí. Quiero bailar encima de la barra del bar. Cuando la pena rapta mi corazón, pido refuerzos y luchamos juntos los dos. Cuando mi esquema se quema y no va, miro adelante y me pongo a soñar. Yo quiero ser el ritmo que acelera tus pies. Yo quiero ser la playa que te ve amanecer. Quiero sentir la niña que hay muy dentro de mí. Quiero bailar encima de la barra del bar. Yo quiero ser el ritmo que acelera tus pies. Yo quiero ser la playa que te dé amanecer. Y quiero sentir la niña que hay muy dentro de mí. Y quiero bailar encima de la barra del bar. Eskerrik asko benetan. Mila esker. Eskerrik asko.